Bueno, eta bukatzeko jo behar dugun bals, olako montaje popurri txiki bat, garai batean Sashimiku taldea entzute izango dezue, bere doinu politxo bat hartu dugu, beste doinu politxago batekin elkartuta, ia zuen gustakoa dan. Bueno, Lizargarate Trikitixa elkartekoi, eskerrik asko, horrelako lanak egiten dituztelako, hartzen dituztelako, eta, bueno, beste inguruan ez da horrelako
gertuan bitzat horrelako jaialdirik egiten, da eskerrik asko Trikitixan alde egiten nahi dielako, denon partez. Hala, eskerrik asko.